Cocha.info. Ikusten dugu estatu espainiarra dagoela beste estatu batzuekin konparatuta, pues irakaskuntza pribatuak piso handia duela, horren aurretik bakarrik daudela Erresuma Batua, Malta eta Belgika. Eta gero bestetik estatu espainiarra analizatzen baldin badugu, Nafarroaren aurretik bakarrik dago Euskal Autonomia Erkidegoa pribatuaren pisuari dagokionez. Gainera, esan behar dugu azken urteotan gela itunduen kopurua handitu egin dela, kanpoko jatorriko edo atzerriko jatorriko ikasleen 85% matrikulatzen dela eskola publikoan, bai? Orduan, hori da ja lehenbiziko segregazioa, ez? Sare batek publikoak hartzen du gehiena eta pribatuak aldiz, pues oso gutxi. Gero baita ere beharra handiena matrikula berantiarra edo laguntza berezia behar duten ikasle horiek ere naiz kanpoko jatorria izan edo ez izan matrikulatzen dira baita ere eskola publikoan. Badakigu Eliza Katolikoak mesede tratua izan duela historikoki, baina horrezaz eta hori gainera frankismoan areagotu egin zela, baina hemen oso importantea da 1985ean PSOEk LODE legea atera zuen eta horren bidez ja zilegiztatu zen sistema bikoitza hori eta horrezaz gain sortu zen guretzat sasi eskubidea dena, ez? Ikastetxea aukeratzeko eskubidea, baina badakigu eskubide hori gauzatzeko eta privilegioa guretzat sasi eskubidea edo privilegioa da, ze ikastetxe pribatu batetik hurbil bizi behar da, gero diru nahikoa izan behar da kuotak ordaintzeko, naiz eta kuota horren kobrantza, derrigorrezko kobrantza ilegala izan. Itunpeko ikastetxeek jasotzen dituzten diru laguntzekin, aski litzateke irakaslei publikoan kobratzen duten soldata ordaintzeko. Gero baita ere hemen analizatzen dugu ustezko ikastetxe pribatuen bikaintasuna. Datuak hobeagoak eta guzti direla sare publikoan. Orduan ikastetxe horien bikaintasuna da beste mito bat. Gero bestetik bereizketaren edo segregazioaren ondoriak kaltegarriak dira gizarte osoarentzat, bai? Errendimendu maila jaisten da oro har, hori estatu espainiarrean demostratu da, Nafarroan ere bai. Departamentuak, hezkuntza departamentuak matrikulatzeko dekretu berri bat egin du. Matrikulazio datuak berehala ezagutuko ditugu eta ikusiko dugu benetan eragina izan duen edo ez, baina guk gure ustez, naiz eta neurri batzuk positiboak izan, egiazki politika eskola publikoaren aldeko politika bat egiteko eta segregazioarekin bukatzeko sistema publikoa indartu behar da. Ikastetxe pribatuak diru publikoarekin sostengatzen diren ikastetxe pribatuak publifikatu behar dira eta diru gehiago inbertitu behar da irakaskuntza publikoan.